ondo atera dela. Formato berria bat aurkeztu nahi zen, herriari begira Andoaingo elkarte guztiek non parte hartuko zuten. Eta ilusioa bat zen, baina ez genekien nola aterako zen. Eguraldiak denok dakit ze eguraldi egin duen. Eta balorazio oso positiboa. Jendeak parte hartu du, eguraldiak lagundu ez badu ere, ez da itzeki izan jendia ez mugitzeko. Eta bai eguardian, pintxopoteko garaian, bai bazkarian eta bai baina arratsaldien eresertien aurkezpenean, jendia hurbildu da. Eta elkarteak eskaini dugun festa, nik uste oso baikorra izan dela. Ondo. Zuekia antolatu zen duten batzokiak urte bitan jarraitan, jardunaldi gastronomiko batzuk. Agian horren ondorioz etorri dago eta gero bestalde hau zer da, agian kalera ateratzea elkarteen mugimendua? Bai, denetatik pixka bat. Egungo gizartean egokitu beharra dago eta formula berriak ere asmatu behar izaten dira. Eta bi ekimen haien ostean, pentsatu gendun zerbait aldatu beharra zela, beste zerbait eskaini behar zitzaiola, kasu honetan herriari. Eta, hau izan da lehen aldia, irailan bukaeran urrian hasieran hasitako formatu bat izan zen, balorazio eta eskaintza askoren artean hau izan zen formatu hau edo egitar hau izan zen hautatua denen artean, elkarte guztien artean, eta berarekin hasi eta bukatu dugu. Eta datorren urtean egongo da berriro edo? Maiztasunaren kontua hori aztertu beharreko gauza dira, ondo ateratako gauzak ondo daude, baina, denon balorazioa egin beharko da, elkarte guztien balorazioa, ikusiko da, ortengo urtea erretzeko urte izango da, ze ekintza hauek ondoren gero kilometroak ere gainean ditugu, herriak parte hartzen du ekintza askotan, eta behar bada igual urrengo urtean, arnasa pixka bat sakon hartu eta deskansatu egin beharko du, ez dakit, balorazio hori, ondorengo egunetan egin beharreko balorazio izango da, eta elkarte guztiak noski. Oso ondo, mi esker. Zuei.